Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta geurekin hementxe izaten diren gonbidatu guztiak, batez be, eurak diralako geure saioa apurka josten dabenak. Eta ze egingo gonke entzule barik? Dandanoi ondo etorri beste behin geure sintoniara, Bizkaia Irratiaren sintoniara. Dakizuenez, hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azkenengo zapatuetan egiten dugu bat eusko ikaskuntzakaz. Euskararen nazioarteko egunaz egingo dugu gaur berba. Hori, azaletik aitatu geinkena, sakonduko dugu. Denporan atzera be egin geinke, 1999 urtera, orduantxe sortutako ekimena dalako, eusko ikaskuntzaren baitan, euskararen nazioarteko eguna. Apurka, 21. mendean egonik, gizartea aldatuta, eta erronka barrietara egokituz, euskararen nazioarteko eguna. Geure gonbidatua, zelan ez, eusko ikaskuntzako kide da, baina era berean, kanpaina honetako antolatzailea, Leire Gazeo. Ondo etorri, Leire. Kaixo. Zelan zagoz? Ondo, oso ondo. Hemen jotaki kanpainakin. Kanpainarekin zabiltzie batera eta bestera, eta esan dugu atarian, Leire, zeure baimenarekin denporan atzera egingo dugu, aitatu dugu mugarri hori 1999 urtea. Esan dugu, arrezkero asko aldatu dela kontua. Bai, bueno, esan duzun bezala, 1999an sortu zan ekimena, hortik ibili gara jotake eta pizkanaka, eneren edapena, Euskaren nazioarteko egunaren edapena gorpuzten eta pizkate, izaera ematen, eta nahikotzu zabaldu dugu kanpo giza kolektibitateetan, batez ere, eta aurtengo gure erronka honetan, interneten ere zabaldu nahiko genuke, sare sozialetan edo bultzada edo indar berezi bat egin, eta jendea euskara erabiltzera animatu. Gura badozu, laster aitatuko dugu hobeto sare sozialen kontu hori edo interneteko zabalkunde hori. Bai. Baina, helburua be zehaztu gurako geunke. Bai, helburua bera egunaren aldarrikapena da, euskal hizkuntzaren unibertsaltasuna aldarrikatzea, birpiztu eta indartzea eta gure egunerokoan barneratzea. Aurtengo kanpainarena eta aipatu duzun bezala interneteko zera hori lotuta, sare sozialetan euskarak ere espazioak irabaztea eta sustatzea eta erabiltzea batez ere. Eta hori Euskal Herrian, nahi Euskal Herritik kanpo, zebesteak beste internetek edo sare soziale kasu honetan horretarako aukerea emoten dabe, ezta? Hori da. Gehien bat, jada aurreko kanpainetan baliatu ginen internetaz, baina horten ere uste izan dugu, alde batera utzi ezin daiteken erreminta oso potente bat dela, badakigu Obamak ere kanpaina egin zuela sare sozialen bitartez, eta, indarra oso handia da. Eta, uste dugu baita gazteok murgilduta gaudela mugimendu hortan, eta gazteok baita, etorkizuna edo egingo dugunez, nahi du eurek ere, edo guk ere horretan murgiltzea, eguneroko gauza bat bezala erabiltzea, eta gutxienez eskubide hori izatea. Berez eguna abenduaren 3 ospatzen da, Euskaren nazioarteko eguna abenduaren 3 ospatzen da aldarrikapen gisa, baina urteroko betebeharretan edo txagarlotan zabaldu nahiko genuke, eta hori eta garbi utzi berez aldarrikapena iraunkorra dela eta eguneroko kontua dela.
ez dizuet lehen aipatu, baina, bueno, ideia bat zegoen 1958tik jada, bueno, aurkeztuta edo buruetan, bueno, Eusko Ikaskuntzak bere 17. kongresuan Miarritzen erabaki zuen egun hori aurrera eramatea. Hori da. Eta gaur arte behintzat, iraunda honek, kontu honek, zuek parte hartzerako orduan, entzuten dagoanen batek jakindagian, eta bide batez geuk, zelan ez, zer hartzen duzue aintzat? Zelan sustatzen duzue parte hartze hori, zelan doa hori prozesu hori? Bai, bueno, bereziki aurten egindako kanpainan bi ardatz edo jorratu nahi ditugu. Alde batetik sare sozialak, aipatu dituan bezala, bueno, sortuta ditugu profilak 20, Twitter eta Facebooken, eta, bueno, egun honekin eta bueno, ospakizunekin bat egiten dutenek gurekin bueno, etor daitezke, pizkate profilan sartu eta egingo ditugun gauzen berri izan. Baina bestalde badago ere, eta hori ze bereziki azpimarratu nahiko nukena, da sortu dugu blog bat, kukusumusukoekin aurten, bueno, harreman berezi bat daukago, eta kamiseta bat diseinatu digute, eta blogean sortutako blog hartan ekarpenak edo euskararen aldeko mezua ikusten dutenen artean 200 bat zozketatuko dira, bueno, doan. Eta, bueno, aipatzeagatik ere, badu pizkate Euskal Herritik kanpo Euskararen alde lan egiten duten erakunde entzat, alako errekonozimendu bat, ez da, enesaria deritzoguna, eta, bueno, Nestor Basterretxeak egunerako sortu zuen zera iruditzoa, baina anagrama eta aitorpen publikoa egiten da baita erakunde horrena. Hori da, Euskal Herritik kanpo euskara sustatzeko lanetan diharduen edozein erakunde hartu leike honetan parte, ez da? Bai, hala da, bai. Bueno, 2006an adibidez Argentinara juntzen zaria, 2007an Bartzelonan jaso zuten, 8 bordelekoek, eta aurtengoan, oraindik erabakitzen daude, Eusko Ikaskuntzak izendatutako epaimahaian dau erabakia, baina, bueno, esateagatik, aipatzeagatik, bueno, Kolonbiatik, Argentinatik, Amerikako Estatu Batuetatik, Barcelona, Bordele, Madrid, bueno, pila bat lekutatik jaso ditugu jada lanak, ez dago bakarrik euskararen aldeko mugimendu eta nahi hori hemen Euskal Herrian, baizik eta mundu osoan. Batzuetan ez gara konturatzen, ez du ikusten, baina askok dira hemendik kanpo euskal kultura, hizkuntza, nortasun hori bizirik dutenak. Eta arlo askotakoek behartzen dabe parte, ez da? Literatura, ahozko handabiltzanak, zine mundukoak, irakaskuntza. Hori da, berez ekimena guztio izabalik dago, eta, bueno, guk urtero 2005-tik hasi ginen ekintzak edo kanpaina bereziak sortzen, baina urtero gonbitea luzatzen diegu honetan parte hartu duten danoi. 2005an adibidez Nestor Basterretxeak artistak egin zuen ikurra, bueno, ikurraren diseinua, 2006an Benito Lertxundik abesti bat eta bideo bat egin zuen egunerako, 2006an bost bertsolari gaztek bertso batzuk konposatu zuten, eta baita, hain famatua izan den Wall Street Journaleko 17.000 atxikimendu horiek jaso genituen, eta 2008an komiki berezi bat prestatu izan zen. 2009an hori interneteko kanpaina egin nahi dugu, edo interneten murgildu nahi gara, sarean sakondu pizkat, eta gure lemak berak, gure leloa berak esaten duen bezala, klik egiten euskarari, klik egiozu euskarari. Hori da, klik egingo deutzagu, ezelango zalantzabarik euskarari, baina Leire lagundu iguzu, sarean, zelan aurkituko dugu honen guzti honen barri, euskararen aseño arteko eguna klikatu eskero, makina bat kontua agertzen da. Eusko Ikaskuntzaren web horrietan honen ingurukoa jaso genke, baina zuzenduko gaituzu apur bat? Bai. Beitu, oso erraza da, elbidea irubebikoitza.eusko erdiko gidoia ikaskuntza.org/NENE, hori da.
eta hor daukazue lotura aurreko edizioetako materialara, hotze historikora, badaude ere loturak sare sozialetako profiletara, informazioa, harremanetarako gunea, eta oso importanta dena, mesua usteko tokitxoa edo. Guztiak ikusten dira, agertuko dira hor zuzenean norman, argitaratutak, eta badakizue, kukusumuzuk diseinatutako kamiseta hori, hor egongo dela, ez da, irabazteko aukera duzu dela. Hori da, kukusumuzuko honetan, guzti honetan badauka zer ikusirik, oso kamiseta polita da ganera, hor web horrian ikusi daiteke, eta, hori lortzeko aukera badago. Dana dela, norberaren mezuak argitaratzea be, saritxu bat bada, ez da? Hombre, guk uste baietz, eta azkenean da, euskararen aldeko, zatitxoa, lekutxoa, erabildezagun euskara leku guztitan, eta honetan bere zatitxoa dauka. Jada jaso ditugu pila bat, atxikimendu edo mezu, eta leku guztietatik, badaude adibidez Argentinatik, eta ian euskaraz ez dakitenak, baina berez hizkuntzaren alde daudenak. Eta, euren ekartzen hausten digutenak, badaude Euskal Herriko askok, azpimagatu nahi dutena hizkuntzak berak duen indarra, eta espero dugu egia esan da mundu osotik jende animatzea eta honetan parte hartzea. Uste dugu berez euskara badula presentzia handia, Euskal Herritik kanpo edo, bai. Eta, nahiko genuk ere euren berri eta euren mesutxoak jasotzea. Hori da, alan izan bedi, ez dakite zer itxi dugun tintontzian, Leire? Gutxi gora bera esan dizu edana, elbide hortatik zaitezkete, bestela hiru sare sozial horietan, Twitter eta Facebooken badugu profila, eta hortik bideratuko zaitu nahi baldin baduzue blog ontara, eta enezaria aipatu dudan bezala 2009koa Laster banatuko dena, abenduaren 3 jakinarazten duguna, eta hoxe bakarrik, uste bakarrik zeu ikustiak animatzea, ez bakarrik lehiaketan, baizik eta egunerokoan euskaraz egitera, eta hoxe bakarrik. Oso ondo, dana argi eta garbi, sarean sartzeko aukera hortxe daukagu, gonbidapena bebai, eskertzen dan gonbidapena, eta eskertzen dan parte hartzea geure sintonian. Leire Gazeo, eskerrik asko. Zuei.
Eta esaten izan dugu entzuleok, horre zarean kamiseta bat be badagoala. Kukusu musuk diseinatutakoa da, bertara jo dugu, komunikazio taldeko kidea da, Edurne Arrizibita, ondo etorri Edurne. Bai, arratsaldeon. Bueno, Kukusu musuk ze ikusi dauka guzti honetan ba? Bueno, guri aurtengoan egokitu zaiguna da, Euskal Ikaskuntzako lagunek gure gana jozuten, erantziguten, batzutela asmo Euskararen eguna zelata, aurrek urtetan egindako kanpaina moduko bat egitea, berezia, aurrek urteren batean, Benito Lertxundi, edo bestelako pertsona ezagunekin egin zuten elkarlana, eta oraingoan pentsatu zuten, gurekin bat egin zezaketela, hain zuzen ere planteamendua aurtengoa zelako, gazte jendearen gana jotzea, komunikazio molde berriak probestuz, Twitter eta blog eta horiek guztiak eta interneteko mundu hori. Eta, iruditu zitzaien, gure irudiak laguntzen altziela, eta, gukitzen dituen gauzte, zutela nolabaiteko erakargarritasuna edo, jende gaztaren artean, eta gure gana jozuten, eta solasen aritu ginen hortaz, eta azkenean horren fruitu edo, egin genuen kamiseta bat, eta gero ere Mikel Ormenetak berak, bideo bat egin zuen horren inguruan, zera Eusko Ikaskuntzak egindako blog berezi hortan ikusgai daguna, eta, hortan aritu gara. Hori da, Mikel Ormenetak, ondo esan duzun moduan, bideoa bebai, Edurne, goke zera eskatuko deutzogo, deskribatuko kamiseta? Berezi xamarra da, orduan saiatuko naiz. Izaki berezi bat irudikatu nahi izan dugu, eta jendeak pixkaten idei bat egin dezan, euskal simbologia edo ikurren antzeko zerbait da, ez da laburu bat, baina horren moldeko zerbait, edo horren itxura duen olako izaki bat da, eta mugimenduan dagoen izaki bat irudikatu nahi izan dugu. Dinamikoa dena, mugimenduan agona, aurrera jotzen duena, eta horiek guztiak, ezaugarri horiek guztiak erkatzen ditugu teknologia berriek duten zera izaerarekin, ez? Eta hain zuzen ere, zera hori, esan nahi hori eman nahi izan diogu, ez? Guk egindako ikurra eta internet eta horre guztiak euskalgintzarekin duen lotura edo euskararekin duen lotura. Eta horri gehitu diogu plike iozu euskarari zera leloa, eta, nik uste dut kamiseta polita edo erakargarria lortu dela, eta, bintzat jendearen gustoko izatea espero du. Bai, alan bedi. Gainera, aitatzen izan dugu lehen, Leire Gazeorekin, kanpainako antolatzaileagaz, zelan lortu daiteken hori kamiseta hori, ze behin eskero badago sarean. Hori alde batetik Edurne, zeuekin bat egin dugun eskero, zera behitaunduko deutzugu, Kukusu musu zelan dago osasunez? Egia esan, krisia gora eta krisia bera gu ere ez gara hortikan libratzen, eta naizta, proiektu asko ditugun buruan, eta lanean ari garen jotak egunero, eta hori guztia, krisiak guztien gane du eragina, eta gugan ere bai, eta, jendea gian zera denetara urbiltzen denean, sos gutxea horekin urbiltzen da, baina, hori guztia pixkatan alde batera utzita, egitasmo pila batan sartuta gaude, orain Euskal Ikaskuntza dela, bestelako kamiseta berezi batzuk ere diseinatzen ditugu bestelako batzuekin, bestelako pertsonai eta ezagunekin, bestaldere interneten gure webunek arbera garraite eta informazio pila bat biltzen saiatzen gea, bai kukusumusu.com eta bai sanfermin.com, sanferminai buruzko zera webune oparoan, eta gero ere telebista biditugu interneten, kukusumusu.tv eta sanfermin.tv, eta horietan guztietan zera enpresari buruzko eta sanfermini buruzko berriak ematen ditugu, eta gero, esan bezala gure eguneroko, zera urteroko bildumez gain, sanfermitako bilduma, udako bilduma eta udazken eta neguko bilduma zain, bezalako proiektu batu sortzen dira, jendea gure gana jotzen du maiz, eta euskal munduko jendea, edo beste realde batzutakoak bai, orduan, horri biltzen gira, gauza bati edo besteari heltzen, eta, jendearen gustokoak diren gauzak egiten, edo hortan saiatzen gara bintzat. Zelangoak dira amaitu horretik Kukusuen musuak?
Bueno, saiatzen gara goxoak izaten, divertigarriak, ironikoak, humoretsuak, bueno, ez dakit, nik uste dut kukusumusuko marrazkietan saiatzen garela gure inguruan gertatzen diren gauzak islatzen, jendeak egiten ditugun eguneroko gauzak islatzen, baina animalien gitartez. Eta horrelakotan ere ohartzen gara batzutan oso gauza ganorabakoak egiten ditugula, eta funtzi gabekoak edola, baina hain zuzen ere horregatik dira barregarri, horregatik dira divertigarriak, eta hori saiatzen gara, pixkaten errealitateari buelta bat emanez, eta jendeak gurekin ongi pasa dezala. Bueno, guk ondo pasau dugu zeurekin, eta eskertzen da, beti prest egotea, eta informazio guzti hau uinen bidez, Euskal Herri osora zabaltzea. Edurne Arrizibita, mila esker. Eskerrik asko zuei. Musu eman dizut eta beti gaudu egin dugu, eta musu horrek beste unekin bezarkada jandu. Musuz musu, musuz musu, musuz jandu. Musuz musu, musuz musu, musuz jandu. Musu eman dizut eta ez diogu horrelako bezarkadarik gehiago ekarri emango, ez diogu emango. Musuz musu, musuz musu, musuz jandu. Musuz musu, musuz musu, musuz jandu. Bezarkada burutu eginda, eta bezarkadaz bezarkada, gure maitasuna da burutu dena, daukagun bakarra. Musuz musu, musuz musu, musuz jandu. Musuz musu, musuz musu, musuz jandu. Musuz musu, musuz musu, musuz jandu. Musuz musu.